Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Zur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Gipuzkoako Sagardogile elkarteko koordinatzailea den Olatz Mitxelenarekin egonen gara, ondotik Barasoain aldera joan eta bertan Asier Ormazabalekin egonen gara. Bera badakizue, tomate ekoizlea dugu eta baita ere zituen ekoizlea, eta berak kontatuko digu pixka bat nola daraman uda bukaera hau, eta azkenik saioari amaiera emateko abaitaritzaren atalean Aritz Aparizio nekazal ingenieriarekin egonen gara. Oraingo honetan, Olatz Mitxelenarekin gaude, badakizue bera, Gipuzkoako Sagardogile elkarteko koordinatzailea dugula, eta Olatz, orain dela hilabete batzuk solastu egin ere, aurten uda badakigu denok nola doan, arraro doa pandemia honekin, eta irailean sarturi gaudela, pixka bat ezagit, neko nuke Olatz balorazio bat egitea pixka bat, nola doan, batipat ekain uztaila abuztuko hilabete hauek nola joan diren, Sagardogilentzat pixka bat, ze kontatzen duzu Olatz? Esan dezun bezala, ez dia hilabete xamurrak izan inorrentzat, egia esan, ez jakintasuna hilabeti nagusi izan delako, eta planifikazioak ere, egun batetik bestera, seitun aldatu dialako uda hontan. Negia da, bai maiatza eta bai ekainean segurtasun protokoloa martxan jartzea izan zala gure helburu nagusia, sagardotegiak badialako espazio handiak eta zabalak, eta jendea oso eroso sentitu daitekelako hor. Hortaz gain, terrazak ere ireki dituzte sagardotegi askok, eta orduan bai barru eta bai kanpo aldean, espazio segurua, baino goxoa, sortzeko helburua izan dugu. Honekin batera, sagardogintza eta batez ere hosteleritza mundua kaltetuta ateadan bezala, kultura ere urte gogorra izan du da kulturarentzat. Horregatik Bertsozale elkartearekin eta musika bulegoarekin jarri nahi izan du genuen martxan ekimen berezi bat, bai bertsolaritza, musika eta sagardoa elkartzen zituen. Sagardoak elkartzen gaitu lelopean, eta honen barruan antolatu dira bertso saioak eta musika emanaldiak gure sagardotegitan. Eta behin udara pasata, eta azken finean, sagardotegien bitartekari nagusiak azken bezeroaren gana iristeko gure herri eta hirietako hosteleroak dianez, planteatu dugu Gipuzkoako hosteleritza elkartearekin batera ere kanpaina bat. Irailaren 8an aurkezten den kanpaina hontan, helburua daukaguna da jendea hosteleritzara gerturatzea, gure herriko taberna eta ostatutan bere kontsumizioak egitea, eta sagardoa izan dadila bezeroa eta hosteleroa elkartuko dituen produktua. Bai, hori da, orduan, ikusten da lan zabiltzatela, bada zer egina, eta sagardotegia bazuk duzun bezala, zenbait sagardotegiak irekitzen dute urte osoan zehar, urten behar gehiagorekin behar bada, eta sagardoa botilan, ezagite, zuek ere baduzu zuen web horrian, aukera saltzeko ez, bai etxetara, alarma egoera zelikan, behar badaiko gorakada nagusi bat sumatuko zen ere, eta jarraitzen du jendeak ez bakar kostatu edo sagardotegitan, baizik-etan etxean, ez, eguneroko otordu horietan sagardoa dastatzen, ez? Bai, egia da, online dendak, garapen oso zabala eta handia izan dugula azken hilabetetan, eta orain ere nabaritzen da. Egunero ditugu eskaerak, lehen etzian egunerokotasunean izaten, baina orain egunero ditugu eskaerak eta estatu osora gainera. Hontaz gain, iraila ere oso hilabete egokia da sagardotegietan bisitagidatuak iteko.
Beste hilabeteetan askotan imaginatu behar izaten da zer ari den gertatzen edo zer gertatzen den elaborazio garaian, baina iraila eta urria sagardotegiak bisitatzeko garai onak dira elaborazio garaia dalako. Orduan, sagar usaia, sagarrak bertan ikustea, etxeko guztiak jota fuego lanean ikustea, oso hilabete polita da. Eta egia esan, hilabete hontarako ere bisita gidatu desente baditugu dabenekoia eskatuta. Bai, beti ere, aurtengo uzta, badirudi, ez dela sagar uzta kilo edo kopuru handirik izanen, ez? Badakigu bi urtez behin, ematen duela asko, beste urtea gutxixo, eta aurten zoritxarrez, hori tokatu da, ez? Bai, bitxia da, baina aurtengo urtea, da pixka bat, 0. urtea, ez dakit nola ditu. Denari buelta bat emateko urtea, eta uzta ere tokatu da, azken 20 urtetan egondan, gutxienetarikoa behintzat zonalde hontan. Beste urte batzuk izan ditugu uzta gutxirekin, baina urtengoa oso uzta txikia izango da. Oraindikan estimazioak eta guztiz egiteko baldin badaude ere, ikusi behar da. Bai, ze ateratzen da aurten. Gutxi baina kalitatezkoa izango dela seguru, eta gero sagardoa egitekin joaten da bere prozesua egiten, beti ere txotx denboraldiari begira. Zuek elkartean sagardo gilekin, bortzoet, zeharka begira badakigu hilabeteak haudo pasatzen direla, beste alde batetik badirudi bakuna balioko duen zozertako ez dakigu, baina bakuna hori ere martxan dagoela, eta espentsa bada ez, txotxe denboraldiri begira bergauzak normalizatzen aldiren, ez? Bai, printzipioz guk txotxe denboraldirako dagoeneko hasi gaia plangintza estrategiko batekin, ulertuta txotx garaiak ere ze balio simboliko daukan hemengo edonorentzat. Zaila dena da, aglomerazioak ekidin beharko dira, eta zutikako zerbitzu hori ere ikusi beharko da nola egin daiteken. Orduan, planifikatzen ari geana da, sagardo berria dastatzeko aukera izatea bezeroek, eta hori nola egin segurtasun neurri guztiak errespetatuta. Eta, azken finean, ahaztu gabe ez, sagardotegira joeten dana ondo pasatzera joeten da, momentu on bat pasatzera joeten da, bere aisialdiaren tarte bat eskaintzen dio, orduan, pixkat danen gozagarri ere jarri, nahiz da, segurtasuna izan kasu honetan, denok behartzen gaituna, ez da? Denok arautzen gaitu momentu honetan kutsatzeak ekiditea. Eta gurekea noski salbuespena izango. Bai, hori da, gauzak ongi eginaz beti ere hobe, eta aurtengo denboraldian, jende asko eratu zen, txotx denboraldiaz gozatu gabe, nire adibidez gustatzen zait, ireki orduko sardotegietan ibili, eta martxorako kuadrilla batetan ibili izan, da orduan arautu zitan nahiko lasai, baina beste askori berriz, martxoan ibiltzen dire askok, eta daude irrikitan, ez? Baute utxune bat, eta, dana deseutxu daude, ez dakigu nola, baina urtarria horretan, sagardotegian ibiltzeko aukera izatea, ez? Hori da, guk gure aldetik egin dezakegun guztia egingo dugu, inorrez gelditzeko sagardoaz gozatzeko aukerarik gabe. Bai, eta sagardoa aipatu du uzta kaskarra urtengoa dela, baina iazkoa ederra izan duzen, sagardoa asko bada sagardotegietan, eta udazken negu oneri begire ere, jendea jarrai dezale, sagardoa dastatzen, ez? Bai, zorionez, gure produktua urte osoan edan daiteken produktua da, izan txotxetik, izan botilan, eta izan familian, edo izan sagardotegian, tabernetan. Orduan, urtea ez da bukatu, nahiz eta badirudin irailean kurtsoa hastearekin batera, batean danak ordenatu behar degula eta gure kasilerotik aina ez atera, baina, bizitzak aurrea segitzen du eta bizitzeko goguak baitare. Orduan, abendu bitarte, badaukagu ere iazko uzta dastatzeko aukera sagardote egiten, eta abendua pasatzen denean, uzta berriari helduko diogu. Bai, eta askotan ere sagardo batzuk urte batetik bestera ere ongi oten dire botilan ere, eta badire batzuk, ustatzen zaienak, iazko demoraldiko sagardo ere, aurten egon dikan hona dago, edo badu beste zapore bat, jendek ere dastatzen du ez urteakoa bakarrik baizik, eta urte kaskarra delikan aurrek urteko ere. Bai, noski. Azkenean sagardoa, gure bizitzetan oso sartua dagoen produktua da, eta denok dastatu ahal ditugu uzta desberdinak, eta gainera dastatze bat ere, dotorea gelditu daiteke uzta desberdinetako sagardoak dastatuz. Tu digan.
Oso ongi Olatz, badaki hortzo dela lanpetuta, bulegoan zaude, eta baduzu zer egina, beraz, gure partetik, eskerrak eman berriz ere arreta hori izategatik gurekin Oso ondo. elkarrizketa egitegatik, eta ongi segi, eta espero du poliki-poliki dena normalizatzea. Hori da, eta hurrengo elkarrizketa sagardotegi batean izatea. Hori izango zen ideala. Hori da. Mila esker Olatz, eta ongi segi. Eskerrik asko zuei, ondo izan, aio. Jo. Oraingo honetan, Barasoain aldera inen dugu salto eta hortxe dugu, Asier Ormazabal nekazaria, eta Asier, jendeak ezagutzen zaitu, nekazaria euskalduna Iruñerri inguruko Barasoain aldekoa, eta bereziki tomatekin aritzen zara lanean, eta baita ere zitu edo zereal desberdinekin, lehenbiziko gauza Asierria, iraian sartua gaude, ez dakit nola joan zen tomaten lehenbiziko remesa edo lehenbiziko hilabete horiek, zer moduz? Nahiko ongi edera zen, genituen gure kezkak salmenta aldetik gehien bat, justo hasi ginen apirilan bukaeran, eta bian olako zerbait, eta justo itxialdia bukatua zegoen 10-15 egun lehenago, orduan ez genik nola joan zen salmenta, ez? Eta ongi joan da, ongi saldu da, prezio nahiko honean, eta nik uste, kampaina ona izan dela. Bai, ze hilabetetik ze hilabete egiten duzu tomate hori usta edo saldu, ekoiztuta saldu? Bai, apirilan bukaeran ezten gara, eta generalean San Ferminan txupinazo egunean edo kentzen dugu. Bai. Hori beti ere negutegian, ez, inbernaderoan? Hori da, bai. Negote batean, baina kalefakzioa badu, Ze, pensa, landare hori otsaian herrialdera landatzen dugu, eta 14 gradutan, egon behar du, minimo. Orduan, han kalefakzioa badu, generalean martxoan bukaera arte edo behar da. Bai, barietatea, ze barietate izaten duzu hor, landatua? Bai, esan izu bezala, jak da, eguk egiten dugun variedadea, eta badugu beste hemengo variedade bat, horrek negutegiaren erena edo okupatzen du, eta besteak bileren. Bai. Bainetan, diferente esatzen ditugu, bat Barasoaingo pegatina batekin, zigilo batekin, eta bestea beste toki batetik. Bai. Gutxoerara guztiera kilo asko tomate bildu duzu eta saldu edo badakizu gutxoera bera edo zenbatxo? Bai, uste dut 28.000 kilo batea dela, eta ez da produkzioaldetik oso urte ona izan, ze beste urtetan 30, 33 hartu ditugu, baina aurten, udaberrian nahiko euritxua eta, ez da eguzkia ondo da, baina ez beharra dina, eta nabaritu da pixkate produkzioan, baina, prezioan konpensatu egin dugu. Hori da, bai, orduan, prezioa zein markatzen du pixua, merkatuak, edo nola izaten daula? Bai, gehien bat eguraldiak, ze egiten den eguraldian arabera tomate gehiago edo gutxiago dago. Eta baita ere, gezurra baldin badu ere, Holanda eta Belgikako tomatea, segun udaberria esan dutenan, merkea dago hangoa eta hemengoa ere jaisten da. Baina, guk oso zirkuito motza eta txikia dugu, Iruñan saltzen dugu, Nafarroan, zate baterako. Eta kanpoko tomateak baldintzatzen du prezioa, baina ez asko. Bai, eta sumatzen da geroz eta gehiago, bertako produktuak konsumitu nahi dituguna, ez? Konsumitzaileok baloratzen ditugu bertakoak eta konsumitu nahi ditugu. Bai, nik uste, oen dela ja 18 urte hasi ginela, eta orduan ez zen tomatearen boom hori Andaluzian, eta tomatea urte osoan izaten ez dendan. Eta, nik uste hori pasatu dela, orain tomatea asko dago, klase asko, gainera, baina jende hasi dela baloratzen gertukoa edo kalitateko produktua, bai izan tomatea gazta, haragia edo dena dela. Bai, eta tomatea zuek
ja uztailan ja bilduzin dituzten azkenekoak, baina, bueno, jendeak nahi izaten du tomate gehiago, eta zuek ere baduzu beste tanda bat izaten duzu ez, pixka bat udazken eguari behira. Hori da, guk tomateak endu, uztailan 6an, eta 2 egunetan dena garbitu, txukundu, eta landare berria jartzen dugu, 2-3 egunetan. Hori, orain uztaila eta guztuan aritu da, bueno, azten eta zaintzen egon du gara, eta pasaden astean ja zeginen tomatea biltzen, eta ja martxan gaude abendura arte. Hau, generalean, kanpaina hau, abenduan bukatzen dugu, eta gero eguraldian arabera, izan daiteke abenduan 1 o 15, bueno, hori ateratzen diren kiloen arabera eta gastuen arabera hor erabakitzen da. Eta saltzen den edo ez, hori da. Bai, konparatuz aurreko tomatearekin ze desberdintasun izaten du batipat? Izaten da desberdintasunik, o? Udazkenekoak? Bai. Nik uste ekaineko tomate igual hobea dela, ze eguzki edo argi ordu desiente gehiago ditu. Baina, bueno, nik uste nahiko desientea dela abenduan tomate bat egitea ez da erraza. Hotza egiten du, argi gutxi dago, intensitate gutxikoa, baina, bueno, nik uste, zerbait dezentea egin daitekela eta jendeak erosten du. Hori da, azkenean gehiago baloratzen da oraindikan, tomate bat abenduan jatea eta are gehiago Nafarroakoa izan da. Bai. Eta, bueno, Asier, ez zara bakarrik tomatekin aritzen, lanean, lehen esan bezala zituak edo zerealak ekoizten dituzu ere, ez dakite ze zerealakin ibiltzen zara lanean? Hemen bati bat garagarra eta garia jartzen da, zerealetan. Bai. Eta kasu horretan ez dakite, bueno, zer nolako urtea izan duzu, ja guztan biltzen da? Ekainan 15 aldera hasten gara, lehenbizi garagarra biltzen da, eta gero garia. Eta aurten garia agongi atera da kilo askokoan, ikuste errekorra egin dugula hemen, zonalde honetan, eta Nafarroan usteeta egin dutela ere bai, eta garagarra pixkat zonaldeka, baina hemen nahiko eskaz atera da. Bai. Eta zuek zuen kasuan nora saltzen duzue gari eta garagarra hori dena? Hemen herrian badago Baldorrako kooperatiba bat, hemen inguruko herri guztietako jende da hor sozioa, orduan hor sartzen gara, hor dena saltzen dio kooperatibak erosten du bai azia edo fitosanitarioak, berdena, hor hartu eta hor eramaten dugu bai. Bai, eta prezio aldetik ere ongi joan kantitatea eta prezio ere edo? Bai, hemen prezioa nahiko ez dakit internazionalizatuta dago edo baldintzatuta dago, zen nik nire tomate saltzen dut, kopuru txikia da eta, bueno, neuk ere hartzen ditut erabakia gutxi gora, beraz, kooperatiban merkatu mundial bat da, eta ez dakit Argentinan edo Ukrainian edo ez dakit non kosetxa ona baldin bada, prezioa, bueno, jisten da edo da, ez dakit, ikuste bolsan ere ibiltzen dela jende espekulatzen prezioarekin. Esaten dute beti kanpaina bat aurretik salduta dagoela bolsan, edo inbertituta, inbersoreek hartuta, orduan hor gure esku gutxi dago. Bai, eta horrekin bakarrik ezara geratzen, garagarra eta garia eta beste barietate batzuk edo beste landaketa batzuk egite dituzu ere, ez? Bai, generalean garia eta garagarra jartzen dira, baina komeni da, igual da urtean behin, beste zerbait sartzea, bestela produkzioak bera egiten du. Orduan badira beste produktu batzuk landatzen direnak edo egiten direnak, ilarrak, pentsurako ilarrak, kolza, hori politori daukatenak dauten soroak udaberrian, edo beza, bere bai pentsurako izaten dena, eta hori bat. Bai, eta hori dana ereiteko, biltzeko, tresneria handia behar dire, ja mekanizatu duzu edana, ez?
Bai. Dena traktoriakin egiten da, eta hemen nahiko handiak diraia esplotazioak. Nire ez, tomateekin bateratzen dut lana, eta baina bai, bakarrik hortaz bizitzeko lursail handiak behar dira, eta dena mekanizatuta dago, bai. Bai, zuek ere suposatzen dut, Europatikan paketik diru laguntzak edo jasotzen dituzuela ere, eta, bueno, beti adi hon bar da, ez? Aber nola ze aldaketak diren paketik, eta horiek behar direz, nahi eta nahi ez. Bai, orain uste 2 urte prorroga egin dutela, eta 21 onartuko dutela berria, ez dakit. Ematen du aldaketa batzuk egonen direla, orain arte bada modu bat dirua derechos históricos esaten zaiona, eta orain ematen du horri buelta emango diotela, eta lur hori lantzen dionari ematen ingo diotela laguntza zuzenean. Ikuste justuagoa dela. Bada jende asko lan egiten ez duena eta pakak goratzen duena, eta hori ikuste ez duela inongo zentzurik eta nahiko diskriminatorioa da lan egiten duenentzako ez. Bai, oso ongi Asier, ikusten dugu ongi jarraitzen duzuela lanean, albiste ona ja, jendeak berriz ere udazkeneko tomatea ja eskuratzen alduela, soaingoa, abendu arte, eta segi orain arte bezala atope lanean, eta, guraldi ere lagun izan dezazula. Eskerrik asko, Asier. Eskerrik asko zuri. Ongi segi. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Albaitaritzaren atalean gaude eta hor ikusten dugu, telebistaren beste aldean, ordenagailuaren beste aldean Aritz Aparizio, ingenieri teknikaria, eta Aritz, eskertzeko da, gainaz dakigu kanpoan zabiltzala, eta tarte bat gurekin hartzegatik eskertzen dugu bihotzez. Aritz, lehenbiziko gauza, ezagite nola doan uda edo uztaia, abuztua, hilabeteak nola joan dire? Gustora esango nuke betiko martxan, ibili garela, eta, egia esan, ja pizkat nekatuta guztiok historio berri honetaz hitz egitea, Covidaren inguru eta hori, zeo zer nabaritu dela, niri pertsonalki, ni bizitak egitu dela ikulutatik eta hola, nola saiatu dugun alik eta bizita horiek kantidadea murriztea eta hori, pixkat igualu da ezberdin bat edo pixkat arraroago bat, ez? Baina, printzipioz martxa berdinean jarraitu dugu, udako betiko arazoekin, insektuak, euliak, eta konta hobe direla medio, pixkat autoak ematen horren inguru, eta ongi, ezin kuzkatu momentuz. Bai, hori da. Baserritarrek, nekazari abeltzainek ere beraien martxa jarraitu dute, haziendak ere beraien martxa jarraitu du, eta orain ja iraian sartua gaudela, baina ikusten da ez, artosoroak hor daude, eta, tokatzen da pixoa hartori moztu eta batipat siloitea, ez? Hoize da, Iñaki, orain, hartua ensilatzeko, mosteko eta ensilatzeko garaia heltzen ari da. Egia esan, regadio daukaten zonaldetan ez dute inbeste nabarituko, baina, zeinbat zelaietan nabaritzen ari da uda lehorrago izan dela, eta orduan, aber noiz moztu daiteken eta ze egoeratan, ez? Ea hartoa granua hartu duen bere kalitatea eta bere madurazioa, eta hori pixka ditxoiten, eta alden momentuan mozten hasiko dira, eta ensilatzen dela oso badakite nekazariek, abeltzainek, asko jokoan daukatela egun hauetan, eta urte guztiko elikaduraren parte atal handi bat eta importante bat, daukatela orain jokoan, eta esfortzua jarri behar direla, eta gauzak alik eta hoberen egin. Bai, azkenean belar ere silo egiten da, batipat askotan bolotan, hartu ere silo egiten da, baina, badire beraien arteko desberdintasun handiak, ez?
Bai, hau, bueno, beste batzutan baita ere komentatu dugu, igual belarretan ematen diogu garrantzi handiagoa humedade gehiegirekin ez sartzea. Claro, hori zaila izaten da, zen interesatzen zaigu baita ere belar freskua sartzea siloan, orduan daude hor beti, ibili gara, neurtzen pixkat humedade hori, zein den puntu hoberena belarra sartzeko, eta bueno, artoan, nola den udako, eta bueno, arto landarearen berezitasunengatik, eta baita ere, uda garaian egiten den, ez behar hori gutxiagorekin, eta hola, humedade arazo hori ez dugu ikusten, ez dago arazorik humedade gehiegi izateagatik. Orduan alde horretatik, gainera, nola artoak, tosorgoa eta, garai hauetan biltzen diren materia primak, nola daukaten almidoi azukre asko, oso erraz fermentatzen du, orduan ez ditu esaten fermentazioa arazoa. Dena den, lortzen dugun alde horretatik, izan behar dugu kontutan beste aldetik, ez? Artoan eta sorgoan arazo larriena izaten da humedade eskasia. Oso lehorra baldin badago, oso lehorra sartzen badugu, konpaktazio arazoak izan ditzakegu, ez dugu lortzen ongi konpaktatzea, oxigenoa ongi ateratzea, eta orduan izan dezakegu oxigeno presentzia gehiegi, eta horrezegatik, onjo, lebadurak, onjoak, berotzen dute siloa, onjoak ateratzen dira, gero mikotoxinak, eta arazo larria baita ere gerta daitezke. Orduan, izan duguna, izan behar dugu kontutan pixkat baita ere, humedadea, baina kasu honetan eskasiarengatik, eta saiatu momentu honean sartzen, ongi txikituta, ongi konpaktatuta, eta jarri esfortzu handiak ongi konpaktatzen eta ongi estaltzen. Bai, horretaz gain, zuek ere albaitaritzatik, gomentatzen duzue, siloa egiteko orduan, aditibo edo gehigarri batzuk botatzea ere, ez? Bai, hori komentatu dana ez, hori mantentzen dut eta mantentzen dugu, artoa eta garai hauetako materia primak azukre kantidade handia dute, baita ere arto gozoa gainera erdi fermentatua etortzen denez, fermentazioa ez da larrituta ikusten, ongi fermentatuko du. Orduan, silo guztian aditiboak, kimikoak adibidez, belarretan botatzen ditugun aditiboak botatzea ez dauka zentzu handirik, zeren fermentazioa daukagu garantizatua, ongi fermentatuko digu. Bai izan dezakegula arazoak azkeneko kapetan, konpaktazio eskasi horrengatik, oxigeno gehiago dagoela eta onjo eta lebadurak lehen da bizi eta gero onjoak behin berotu denean hasi daitezkelako. Orduan hor, bai azkeneko kapetan gomendatu dezakegula erabiltzea konserbante edo antifungikoren bat. Gure kasuan gomendatzen dugu sorbato, propionato eta benzoato daramaten aditiboak, zeren dira, hau dira gatzak, ez dira korrosiboak, ez dira irritanteak, ez ditu mina egiten erabiltzen duenari, edo makinetan eta hori, baina gero silo barruan egite dutena da azidoa bilakatu. Orduan, azido horrek bai egiten duela efektua onjoen kontra eta lebaduren kontra. Produktu hauek erabili daitezke bai hautsan edo bai likidoan, segun nola aplikatu nahi dituzten edo hori bakoitzaren funtzioa. Bai, eta beti ere demagun silon bat egin dugula, hartua ongi dagola, eta zibar gara pixka bat manejoa edo pixka bat hartu hori, ateratzen eta behiari edo aziendari ematen, horre ere, kontuten hartu hartu ezen bai gauza, ez? Bai, kontutan izan behar denen da biziko gauza da, denbora. Askotan eta ulergarria da, daukagun lekua daukagulako, daukagun elikagaia dauzkagulako, beti esaten da, ongi egin behar dira kalkulak neutrologoarekin, siloak lusatu behar diren egun arte, solapatzeko urte batetako urte daukazunarekin, eta hori. Baina, beti, gertatzen dira gauzak, eta igual siloak ireki behar dira garaia baino lehen. Normalean gomendatzen dugu, lau edo 6 aste minimo izate itxita, inkluso 8 aste. Hori da, denbora nahikoa almidoiak digestibilitate maksimoa 80% euneko 80an ibiltzeko. Garai hori baino lehen irekitzen denean, dauzkagu arazo. Alde batetik,
estabilitate aerobikoa ez dugu lortu, zeren pH-a azidotasuna ez da hainbesterako jaitsi, eta orduan onddo eta lebadurak hasi daitezke errez, eta orduan estabilitatea ez da silo estable bat, berehala berotuko zaigu. Estabilitate aerobika neurtzen da zenbat egun irekita egon daiteken siloa berotu baino lehen, berotzen hasi baino lehen. Orduan, gero eta pH-a gehiago jaitsi, gero eta fermentatuagoa egon, irauten du denbora gehiago irekita berotu baino lehen, bale? Orduan, oso goitz irekitzen badugu, badaukagu riesgo hori, ez? Berotzea lehenago. Hori alde batetik, baina beste batetik, baita ere, almidoien digestibilitate hau ez dugula hainbesterako lortu. Orduan, daukagu arriskoa, edo bai, behiari edo azindari gaizki sentatzea, diarreak eta arazo hauek egoten dira, ikusten da baita ere asko kaketan, harto osoa geratzen dela, ez duela digestitu, ez du ongi digestibilitatean aldetik ez da lortu. Eta gero bestalde, ez dela hain produktiboa. Rendimendua ez dela hain ongi lortzen. Existitzen dira produktu batzu baita ere, inokulanteak, bakteriak, sartzen direla siloan eta egiten duguna da, fermentazio prozesu natural hori, areagotu bakteria gehiago bota dizkiogula kanpotik, bakteria gehiago sartu dizkiogulako fermentazio horri laguntzeko, ezta? Eta ona funtzionatu dezakete aspektu honetatik, digestibilitate hori handitzen dela eta fermentazio prozesua igual pixka eta askarrago ematen dela. Insistitzen dut, ez dudan hasieran ez dela hain beharrezkoa belarretan bezala, nongi fermentatzen du hartua, baina bai igual lagundu dezakela pixka. Horrekin ez nahi dut esan, ireki daitekeela, ireki behar baldin dugu, irekitzen dugu. Baina kontutan izan da, ziurazki digestibilitatean aldetik ez dugula lortu 180 hori, almidoiaren 180 digestibilitatean lortzea. Baina, pixka eta aurreratu dezake, segurazki baietz. Eta, azken ila bukatzen joateko, silo hartzeko orduan, badire ere alturak eta gomendio batzuk ez? Bai, hori betiko gauza egin ahal izaten dugun einean, baina ona izaten da frentearen aurrerakadak edo jateko erritmoa, gomendatzen da normalean egunero metro erdia jatea frente osoari, oso zaila izaten da, eta, dimentsionatu behar dira ongi siloa, hori lortzeko, segun zenbate behita euskagun emateko, eta hori baina zaila izaten da. Gomendioa da, alik eta gehiena jatea egunero, silo guztietan. Horrela, egiten duguna da onddoak hain erreza ziesa izatea, zen ez daukate inbesteko oksigenoa. Gero beste gomendioan bat da, palakin hartu ordez, izan ez gero fresa batekin edo frentea, alik eta hoberen mostea izateko baita ere oksigenoarekin kontaktu gutxiago. Azkenan, arrisku gehiena hartosiloan da oksigenoa. Oksigenoa egingo du onddoak lebadurak astea, gero onddoak eta gero mikotoksina. Egia esan, arazo larriena dira mikotoksinak ez. Hori da ez zaritze garrantzitsuna aipatu dugu, beti ere gomendio garrantzitsua dira, nahiz eta urtero edo urte askotan aipatu, baina gogoratzea ere ongi etortzen da. Eta gure partetik, eskerrak eman berriz ere, Aritza Aparicio, nekazan ingenieria, baita Aritzaren zerbitzuetara lanean, eta nola ez, nekazari eta ganaduzaleen zerbitzuera ere. Eskerrik asko Aritz, eta ongi segi eta laizter arte ongi segi. Eskerrik asko zuei, eta egonen gara, bai. Jo. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanen zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.